Kaixo, irakaslearen gaitasun digitalaren ikastaroen barruan, gaur bi atasa landuko dut. Oinarrizko ezagutzak lantzeko eduki digitala. Horretarako, Solid Edge programa erabiliko dut eta bertan pieza erraz bat nola diseinatu erakutsiko dut. Horretarako, nuevo edo berrira juten gea, isometriko pieza plantilla aukeratzen dugu, eta plantilla aukeratzen dugunean, marrazketako pieza egiteko espaziora joaten zaigu. Goian, erraminta barra dugu, inicio, superficies, PMI, simulación eta bar, baina gaur inicio barrarekin nahiko izango du. Bertan erakutsiko dizuet bozeto bat nola egin eta bozeto hori gero nola estrukzionatu. Bozeto aukeratzen dugunean, goian pixkat egote baldin bagea, animazio bat irudikatzen zaigu eta bertan ikusi ahal izango dugu nola sortu bozeto erraz bat. Bozeto aukeratzen dut, erreferentzi planoak desagertarazi, aukeratzen dut ni nahi duten plano basea eta plano basea altxatzeakoan, hemen erraminta barra hau pixkat edo zertxobet aldatu egiten da. Hemen ditugu marrazteko erraminta guztiak, hemen erlazioak sortzeko erraminta batzuk, kotak sortzeko erraminta ditugu, anotazioak, propiedadeak eta bar. Gu gaur errexea jungo gea eta linea aginduarekin bakarrik lan egingo dugu. Linea bat aukeratzen dut, hemen erdi-erdian marraztuko dut linea zuzen bat, beste linea bat, pixkat pasatu ingo naiz zerotik, eskerretara, beraka, eta azken linea, eta bozetoa itxita utziko dut. Bozetoa itxita dagoela ikusten da, barruan marra hori bat edo sombreatu hori bat duelako. Verifikarrea jute baldin naiz, indikador de boceto cerrado aktibatuta dut, desaktibatu baldin badut, berriro txuriz bueltatzen da, hau garrantzitsua aktibatuta egoten da. Eta gero, kolores de relaciones ere aktibatuta egon behar du. Honek adieraziko dit, bozetoa ondo itxita dagoenean, marra guzti hauek beltzez jarriko dira. Horretarako berriro inizioa juten naiz, nire marrazki egin dut, baina oraindik kotarik ez dut. Smart Dimension agindua erabiliko dut kotak egiteko, eta Smart Dimensionen xaguarekin pixkat egote baldin bagea, ikusiko dugu beste animazio bat, eta bertan nola aplikatu kota ezberdinak agindu honekin. Smart Dimensionekin adibidez, akotatuko dut distantzia hau, borobilde egongo dut 80, hemen jartzen dit autoeskalar bozeto, onartzen dut, hemen beste kota bat ere borobildu egingo dut, gaineko kota hau ere bai, nik nahi dudan kotak jarriko ditut, eta kotak jarriala ikusten den bezala, marrazkiko lerroak beltzez jartzen ari dira. Guztia akotatuta edo akotazio nahiko dudanean, orduan marra guztiak beltzez jarri dira. Horrek esan nahi du, bozetoa ondo itxita dola. Bozetoarekin amaitzeko, ikurrau klikatuko dugu edo cerrar bozeto. Cerrar bozetorekin amaitu dugu eta hemen azaltzaigu gure bozetoa amaituta. Momentuz soilik bozeto utz bada. Baina nik guain estruitu nahi baldin badet, hau da, goraka altuera eman, hau da, 3. dimentsioa aplikatu, estruir ematen diot. Estruiren denbora pixkat egote baldin naiz, berriro ere animazio bat ertetzen zait, azalduz, nola egin bozeto batetik estruzio bat. Estruzio agindua hartuta, bozeto bat klikatzeko edo seinalatzeko adierazten dit, klikatzen dut, aukeratzen dut bozeto hori, eta automatikoki berak distantzi edo altuera bat eskatzen dit. Nik hemen 80 milimetro idatziko dut, enter, eta orain eskatzen duen bakarra 80 milimetroiek beraka edo goraka. Goraka ematen diot, terminar, eta honekin amaitutzat emango diogu gure piezari, ze pieza solido edo 3 dimentsioko pieza bat da. Besterik gabe, ondo izan.